Bueno, maingurua saiatuko naiz dinamizatzaile papera tokatzen zaidanez, saiatuko naiz dinamikoa izaten. Nahiko nuke zuek ere orain galderak, iruzkinak edo zuen aportazioak botatzea eta ez dut utziko bukararako. Beste urtetan bukararako utzi izan dugu eta gero bazkaltzeko goguakin denak eta berandu, hor batzuetan ere zaten da, azten banaiz ora nik oen galdetzen denak bazkaltzeko goguakin, ordu ningo dugu, hasieran galdera pare bat ingo dizkiete mailan dauden lau lagunei, eta lagunak esaten duanean, egia esan lujoa da niretzako aurten ere hemen egotea, ze denak aurretik ezagutzen ditun, da alde horretatik oso eroso sentitzen naiz. Orduan, galdera pare bat ingo dizkiet aurretik, eta gero utziko dizuet tarte bat zuek galderak, iruzkinak eta egiteko. Orduan, aprobetxatu, nahi bazu orain pentsatu edo zer galdetu edo komentatu nahi zuen, eta bitartean beraiei utziko diet edo emango dietitza. Hasteko, lehenengo tartetxo edo litzateke zuek nahi bazue esan gabe gelitu zaizuen zerbait denboragatiz, orainara zorrotz zebilen, ez da bukatu behar dezu eta esateko zerbait gelitu zaizue edo bestei entzundakoari buruz zerbait esan nahi bazue edo galdetu nahi bazue zerbait, hori, tarte hau hortarako izango litzateke, orduan, ordenan, hemendikan hasiko gara, ze aspaldi itzein dezu, orduan fresko zaude berriz, orduan, hasiko zehazu, egia esan da ez dut, ez dakite zer ahaztu zaidan edo geratu zaidan esan barik, baina ez daukate zer gehitzeko. Igual gero galderekin eta arratezuk zerbait komentatu nahi dezu. Nik sensazio aukido gauza asko kontatzea nahi nitxuela eta gauza batzutan pixkat motz. Batez igual horre bukaeran aurrera begirako egitasmotxo hori ero aurkezten ebanean, motzian joan da, eta ez naiz luzatuko azalpenetan, baina batez nik azpimarratu nahi dutena da, uste dut ondiokan aztertu bariko bide asko darela inguruan, eta bakoitzan inguru hurbilenian kasu hontan iki euskaldunen, ero gurasoi euskaldunen buelta hortan jardun dutela mordoska da kausela, eta saiakerak eta hausnarketak eta horrek bideratzeko animau, zen nik neu behintzat, ez dakit, esperientzia batez positiboak, euki ditu dalako, eta ilusio hortatik errezau, zein gula bide hori. Eta gero motz-motzian, bota dut, pixkate elkarbizitza, eta anistasunan lan guzti horietan aurrera begirako hortan gabizen hortan, eta kiston lan eta esperientzia positiboaren hortan, ez egon atzian eindako lan bat, maila baten behintzat egin barik laga, eta ez dakitxez, pixkat oin Mario aurkezten zebien hortan, eragile ez formal ekartzen duten pixua, uste dut lehen haugoko imigrazio hortan, estatutik etorritxako imigrazio guzti hortan, pentsatzot orduan batez hori zala, euren harrera lekua, eragile ez formal horiek, euren lehen hau etorri zian ez dakin nungo arek eta bestiak, eta suposatzen dut orduan hizkuntzan afera ezer gitxi, gure lanian haitxatze zen, bakarren bateu esan, zeban bere gurasueri esasetzela ezetze ikastolara esartzeko, eta hori uste badaula horre. Nahi bozu ez bozu nahi ez, beste barik hausnarketarako. Zuek hitzin nire zuenean eta aldezunean nire zuen guztia. Uste dugun, baina asko antolatu ziren, eta harrera komunitate horiek oso potentea ziren. Bereziki ere, gaur egungo migratzaile elkarte asko hasi dira elkarri laguntza emateko espazioak esalda. Horitako batzuk gero joan dira evoluzionatzen, asistentzia, aholkularitza eta bestean, baina abia puntua zen elkarri laguntza, eta hemen hasten baldin bazara aztertzen estatutik etorritako
migratzaile komunitate horiek ikusten duzu sekulako antolaketak ez daukatela. Eta badago libururen bat edo bereziki Galiziako komunitatearen inguruan, eta zenuako antolaketa maila zuten, eta oso potenta zen. Hizkuntzaren gaian gartzena, ze garaiez ari garen, 70. hamarkadaren bueltan, 80. hamarkadan, eta horren inguruan, hizkuntzaren inguruan zegoen egoera ezaukan zer ikusirik gaur egungoarekin. Gero, bai, izan zuten horietako batzu, eta bereziki nik uste Galiziako komunitatea, ez, berein hizkuntzarekin. Elkarrizketoko batek esaten ezke gaur ermoan nik gaur egun egiten du bizitza galegoz. Beraien hizkuntzarekin bai egon zen, hori euskarekin, hor egon zen, bere deitzen dutena belaunaldi galdu bat hortan, ez? Zirelako matrikulatu euskaraz, eta batzu, gero bereien ondoren hilobak eta hori bai matrikulatu zen dira, baina hor egon zen tarte bat, belaunaldi bat, galdua hizkuntzaren ikuspuntutik. Lehen esan dut ez daukadala ezer esateko, egia esan da ez da galdera bat, baina bai gauza bat esan nahi nuke, hemen 3 ikerketa, hemen mailan gauden artean 3 ikerketa egon dira, eta 3 ikerketa horietan datu kualitatiboak aurkeztu dira, eztabaida taldeen bidez eta batu dira datuak, eta ni egon naiz pentsatzen ze importantea dan jentearentzat berba egitea eta konpartitzea euren esperientziak eta eurak zelan ikusten daben guzti hau, euskararen kontua kasu honetan. Aguraineko zerean ere, aurretiaz, landu da jentearekin, ze esperientzia, ze arazo daukazu, ze estrategia behar duzun. Nik uste dut, bai ikerketan, dudarik ez daukat ez da horretan nabil, baina hizkuntza politikari begira ere, nik uste dut oso importantea dela jenteari entzutea. Entzutea, parte hartzea eta askotan sorpresak hartzen dugu, kontu batzu guretzat edo pentsatzen dugu zana gure aurreritzea direla eta apur bat igual polemikoak izan daiteke zanak edo beldurtuta gauz, eskaraz hartzen gauza baten pentsatzen dugulako harrera txarra aukiko da bala, gero jenteagaz berbain da konturatzen gara, harrera hona iten dotzila horreri eta orduan uste dut benetan importantea dala, gu behintzat gure ikerketan hori ikusi dugu, partaidek beti oso gustora indabela berba eta eskertu dabela, eta gaur goizean entzun dut hori, ez da birritan edo Irubider, hori asumarratu gura neba, bakarren. Maite? Bai. Nik igual bukatu detenen ondon ze honak galdetu ditelako, eta igual ez eta aipatu ez, guke programa hau bideratzea du pixka bat bai inklusiorako eta aurreta gazte hauek euskeran bitartez bai, beste aukera batzuk izateko, baina egia da gero aurreta gazte etorri berrik bakarrik hartzeuela parte programa horretan, ez? Eta egia da gu beti saiatze gela bideratzen gero beraiek beste programa batzutan parte hartu dezaten, ja herriko aurreta gazteekin, baina hor guk ja jarraipena ez deula egiten, ez? Eta pixka bat galdetu jate horri buruz, eta egia da guk ja zuzeneko jarraipena ez deula egiten, baina bai saiatzen gehala bideratzen ja pixka bat beraiek irakusten ze aukera dauzkaten, eta ja gure esku ez da gelditzen. Gustatuko litzaiguke ez, programa hauek baindiketan dimensio handiago hartza eta beste neurri batzutan ebai lan aitea ez, baina ezinezkoa izatea askotan. Galdera bana ingo diet eta... Bai, egia da, barkatu, Mario, noleitzen dezu ja... Bai, ondo. Hori da, aztu zaite esatea, ez dakit dinamizatzaile edo dinamitatzaile izan gaur, barkatu, Mario. Nik gauza mordo nituen eta utzi dut gainera banukan aurkezpenen bigarren zatia eta ez dute erabili. Baina badago elementu bat, Eibarren gaudela gainera aprobetxatuko dut, elkarrizketatuko bat Eibarko elkarte bat zen, eta behik asko azpimarratu zuten, gainera esan zen oso bitzia zen pertsona batekin ditu nintzen eta gertu zizkian 5. Eta, ikerketan ikuspuntutik olako zerbait da, ostras, elkarrizketa sakon bada, formatua, ez dakize, mezunen, salto ingo dut, pixkat metodologiaren oiko zera, bideoz grabatu nituen gainera, hainbatik elkarrizketa grabatu ditut bideoz, eta izan zen la bomba, gainera izan zen interakzio ikaragarri bat, 5 emakumeen artean, oso erazgarria, eta onera ekarri nuen elementu bat, ustez, pixkat transmisioa, solizazioa, sari gara, ez dakiz zer,
egoera neutroa ideala baliz bezala, eta netzat azpimarratu beharreko elementu bada, berek gure hizkuntza gatazka eta identitate gatazka baten erdian daudela. Eta etengabe agertzen da hori. Gu askotan ez gara, hitz egiten era oso modu, bueno, transmisioa, ez dakiz zer, eta ez den, bai, baina ezkenin ere euskara apurrarekin joaten nintzen bengo dendara, eta a mí no me hables en vasco, que yo soy de Valladolid. Berentza da, como, joder, pues hemendik aurrena mundu guztiari egingo dio gaztelaniaz. Orduan, hori horretaz oso kontziente izan behar. Hemen gaude gatazka kultural, linguistiko, identitario, politiko batean, eta elementu hori agertzen da askotan. Hemen, Nafarroan, beste toki askotan agertu zait, baina zenot, beko oso kontziente dira horrekin. Baitut gauza asko, baina ustez hori nahi nuen gutzinez mai gainen jarri zen ematen du gaudela egoera neutroidiliko batean. Aprobetxatuz Mariok epatu du hori, gatazka hitza ipatu du, eta egia da, igual gaur goizean zehar, gatazka hitza edo ez da gehiegi atera, eta, bueno, Maiterentzat galdera da, baina, besteok ere parte hartu dezakezue, Nei oso iradukitzaile irutu zait Maiteren izenburuan plazerra eta euskera lotzen duelako. Bada ikerketa arloan, antropologian, neska bat Laura Muelas dabiela plazerran inguru ikerketa egiten, gehiago genero kontuekin eta hola. Eta berak aipatzen du plazerrak egoerak hor daudela, eta oso interesgarria dira, eta gaur Jose Mari Agirretxek ere gozamena, irri bizi pozat aipatu du, baina berak ere ikusten du genero kontuetan aztertzerakoan, desplazer, ez plazer izango zen, igual euskeraz, ezagit, egoerak ere anitzak izaten dira, ez? Orduan hemen igual hizkuntzarekin ere hor gabiltza, ez? Plazer alde batetik, gozamena, baina gatazka beste aldetik, eta hola. Ze iruditzen zaizu, Maite, gaur egun ere ala iruditzen zaizu, plazerra bai, baina desplazer egoera gehiago diala hemen daudenak, edo plazer hori ja nahiko zabalduta daukagu, edo bintzat eragileen artean garbi daukagu hori, eta gehiago bultzatu inbar da, ez dakit, ziruditzen. Bueno, nahi iruditzen zaitena da, gure saiakera bintzat beti izaten da, plazerra hitz aukeratu nun, hitz asko sartu nahi nintulako, ez? Ondo pasatzea, ondo sentitzea, gustora edotea, azken gauza guztiek nola labur bildu, eta plazerra hitza sartu nun, gehiagi pentsatu gabe, baina egia da, esaten dezu bezala, desplazerrek bai asko eragiten dute, eta modu negatibo batean askotan, ez? Horregatikan bilatzen dugu beti hizkuntza eta batez ere euskera kasu honetan gauza positibo horiekin lotzea, ze azkenen ez badugu hori lortzen, justu desplazer egoera horiekin kontrako egoerak edo kontrako ibilbideak lortzen ditugu, ez? Eta orduan guk benetan nik uste hizkuntza irakasteko orduan, bai aur gazte eta helduei bai, ez da. Hizkuntza bat erakusteko modu asko daude, eta benetan hiztunak sortu nahi baldin baditugu, edo euskal hiztun horiek sortu nahi baldin baditugu, ondo pasaz, plazerraz, ondo sentituz lortuko ditugula. Orduan, bai, gatazka horren erdin aurkitzea, eta batez ere igual nik aipatu dituten etorri berri hauek, ez? Eta lehen esan dut horregatikan iruditzen zait garrantzitsua, eta gaina esaldi hau etorri zitzaiten, justu hitzaldi hau prestatzen, ez? Baina garrantzitsua iruditzen zait euskarak beraiek konkistatzea gero beraiek euskara konkistatu ahal izateko, ez? Azkenen hortikan. Beste, zuzer esan ezue? Gehitu edo, ez, bale. Bueno, Mariorentzat galdera, ja, hortaz aigeala, etorri berriak eta guzti horretaz, badiartugu elkarteak aurkeztuzun proiektu bat, 101 L izenekoa, eta, ja, pixka transmisio kontzeptura pasako naiz bai, eta hor, atentzioa mantzidan, aipatzen zutela, elkarrizketatu dituztela, hori, Euskal Herrian bizi dien
pertsona ugari elkarrizketatu dute, 89 hizkuntza ezberdin erabiltzen dituzten pertsonak, eta oitako asko aipatzen zuten beraiek euskerara hurbildu direla nolabait betik gorako transmisio batetik. Bai, hau da, euskeraren berri nolabait izan dute seme-alabengandik jasota. Bai, hori nabaritu duzu zure ikerketan olako gauzak jaso dituzu, zabaldutako fenomenoa dela, aipatu duzu askok informazioa igual ez dutela jasotzen matrikulatzeko garaian edo bideratua diaia eredu zehatz batzuetara, baina zakit, hori agertu da zurean? Berez, ikerketa hau fokalizatuta dago harrera eragileen kasuan, ez? Nik ez ditut aztertu kasu honetan migratzaileen beraien testigantzak, beraien hitzak, ez? Hala ere, kasu batzutan nolako elementuak agertzen dira, gertatzen dena da, harrerarekin oso lotuta dago hasierako fase batekin, ez? Etorri berriak direnean, pertsona horiek joaten dira informazio baten edo batzuen bila, eta kasu horretan beraiek oroar ez daukate ibilbide luzea hemen, eta helduen kasuan, pertsona horiek euskara ikasteko momentuan ez daude, agian hori denbora da faktore bat migrazio prozesuetan lo daitekena honekin, ez agia jendea estabilizatzen denean, berein egoera sozioekonomikoa hobetzen denean agian olako urratzak ematen dituzte. Baina, bai, garrantzioa dena esken finean da, aurren sozializazioa bermatzea horretaz, ez? Horren, nik ikerketa honetan ez dut aztertu ikuspuntu diokroniko horretan ez, evoluzioa, ez? Beste kaso batzuetan, agian 2005an egin nuen beste ikerketa batean, hizkuntza ereduen autoen inguruan, igual ikusten ziren gehiago elementu horiek, ez? Gurasoen mundura iristen zela euskara aurren bidez. Baina, dagoen arazoetako bada, hori eremu soziolinguistikoarekin lotuta dagoela, zen askotan esaten da, A eredua desagertzen ari da. Desagertzen ari da zonalde batzutan, beste zonalde batzutan ez. Eta ez bakarrik Nafarroaren kasuan, hemen esan dezagun hirigunetan eta bestelako gunetan A eredura oraindik indartsu dago. Eta migratzaileen seme-alabak jarraitzen dira matrikulatzen hor toki horietan. Beste tokietan ez dagoelako beste aukerarik, ez da bere autoan, baina autua egiteko dagoen tokietan bai. Eta orduan kaso, gaur egun ematen dagoen kasuistika hori. Zonalde horietan migratzaileen seme-alaben kopuru handi bat jarraitzen dela matrikulatzen ereduan. Orduan, hemen ereduan matrikulatzen direnak eremu soziolinguistiko terminatu batean, eta bai dela atea, baina ez da ate bakarra. Oso ondo. Bueno, esti eta arrateri galderak egin aurretik, ordu biadia, 25 minutu gehiago dauzkagu, zuei utziko dizuet, edo zuei emango dizuet aukera hitz egiteko. Badago beste mikrofonoa edo honekin da? Bale. Galderarik, iruzkinik edo, anatzean. Kristina Morales naiz, iten dut lana Tolosalden migrazio teknikari bezala. Eta, hor, nik arnasgune baten lan egiten dut, eredua daukagu ikastetxetan, arazoiek ez ditugu ez. Baina bai, administraziotik saiatzen gea euskera harreraren gunean, eta bai, topatzen duten gauza bada ez. Baina nire bai da kezka bat edo, batzutan, Mario komentatzen zuen, empatia falta bat edo ere somatzen noten dan, harreragile batzun aldetikan, gehien bat euskal gintzatikan, zegoera bizitzen ari dian, iritsi berri dian pertsona hauek, ez? Jarriko dizuet adibide bat, larun bat ontan Tolosan lipdap bat ospatzen da arnastu euskera sustatzeko, eta
euskararen alde gaudela agertzeko, eta nire lanetako bada migratzaileen elkarteak bertan parte hartu dezatela, ez? Eta hainbat elkartek baiezkoa esan dute, eta bertan izango diala, naiz gurasoak askotan agian ez euskaldundu, edo seme-alabak gehiegi euskalduntzen nahi zaizkiela beldurra somatu, ez? Beraien ama hizkuntza ikusten dute arriskuan, beraiek ere niri momentu batean esan diate, eta gero gurekiko empatia, gure langabezi egoera, gure pobrezi egoera, gure beldur hoien, ez, zuek ere aipatu duzu hitz egiteko espazio horietan, somatzen dutelako, euskarak asko eskatzen diela, eta benetan, igual, bueltako, ez, benetan, erakartzoi, eta batzutan desplazar egoera horiek edo asko zatzen diela, nik uste dut, gure ingurunean ikastetxe askotan gurasoen gehiengoa euskalduna da. Eta ia euskaldunak dianak askotan bertan haziak baldin badia suposatzen da ulertzen dutela edo jarraitu ezaketela bilera bat edo espazioak. Eta ez da berdina gertatzen iritsi berriak dian pertsonakin, ez? Eta orduan, batzutan ingurune euskaldun batean erakarri eta motibatu beharrean desmotibatu egiten du, ez? Eta gainea, bukatzen dut esanez pixka bat, Arratek ere esan duen kategorizazio horrekin, itxura bat duten pertsonak, nahiz helduak edo baita aurrak ere, euskaldunak ez dutela izaten pentsatzen jarraitzen deula, ez? Eta orduan ja, beltza balin bazea eta seguruna etzea euskalduna, euskalduntzeko autua edo esfortzua egin duen jendeak ere, gero, estik esaten zuen, ez dauka nun hitzein, ez dauka sarerik, ez dauka aukerarik, eta askotan nahiko gaitasun ere, ez? Orduan pixka bat, hor bestearen azalean jartzeko nik uste dut lan asko ere daukaulaiteko kontestu soziolinguistiko oso konplexu batean, edo eta Tolosaldea bezalako nahiko euskaldun edo jendeak eta gero askotan topatzen ditugulako ere beste errealitate batzuk, guk emakume taldekin ere lan egiten dugu, eta esaten da ez, euskera sustatu behar dugutan. Noski, gonbidatzei jau euskera kurtsok doakoak dianean, euskera ikasteko aukera doakoa dagoenean, gonbidatzea, baina eske askotan emakume hauek ez dakite gaztelera ere, ez? Beraien hizkuntza ez dira gaztelerara ez dira hurbildu, ez? Orduan, askoz konplexua da ez da elebitasuna, baizik eta eleaniztasun real baten bizigea, ez? Eta hor, euskerara gerturatzea batzutan ez da inerresa, ez da arnasguneetan ere, ez? Nahi duena, erantzun nahi bazue edo zerbait esan nahi bazue. Arratea adibidez, ez ezula... Ez, nik esataren guztixakin ados, eta niretzat pixkat, bada, porrotxek, zein daben interbentzio horren aritik, eta empatizau, eta dake egoera ekonomiko zapaldu bat, eta emakume izati harren bedake beste, eta guk nahi detzeu eskatu, ez da balixo, emon izamia da, eta harremanetan oinarritu nahi dugu guzti hau, eta harremanetan oinarritzen da, euskeraren erabilera bai, eta gero berriro, niretzat elkarrekin berbaitzeko bihar hori nik lehengo lerrora eruango dugu, hizkuntzari begira, eta gero, daroi hau zen prixe gaitxi bakarrik. Ez dakit nik lau eztabaida talde imanitxuan eskertze zeben bakarrik jarri, eta gaixaz berbaitxia. Hori bakarrik eskertu itxaseben. Eta hori gube eskertu itxen dugu, ez du astirik hartzen, ez? Eta nik, guztiz adoz, esan dan hortatik, marmila flekoa gauzela, ez, heltzeko. Eta nik nire gaiara eramango nuke gai, hori, entzun ere, migratzaile eskatu eta hori oso horreza da, eta askotan egiten dugu. Ematearena astu egiten zaigu batzutan, baina gauza bera esango nuke ere, harreraren esparruan lan duten eragile askoekin, ez? Oso horreza da esatea, ez dakit Gurutze Gorrira, Caritasei, edo hori eragile hori esatea zuek egin behar duzue hau euskararen alde, ez? Zuek kontzientzia hartu behar duzu nahiko lan haukate eragi horiek egiten dutenarekin. Eta gaina, horietako askoren lan baldintzak ezagutzen behituzu edera, estresanteak, bizira bereiek angustia profesional, personal batekin ikaragarria. Orduan, zanot, nik esateko harreraren esparruan euskararen gaia sartu behar dela, bai, baina
ez esanez bestei sartu behar duzu euskararen gaia zuen agendan. Eta nola egiten dugu guztion artean euskararen gaia ere agendan sartzeko? Eta nola egiten aldugun osatu batzuen lana, beste batzuen lana, elkarri lagundu bai, baina ez eskatu, ez exigitu bestei. Zen oso horreza da esatea, ez daki zer elkartean ez dute zer egiten, harreran ematu duten ez dute zer egiten euskararen gaian inguruan. Eta guk zer egiten dugu laguntzeko horretan, ez? Eta behar dena da, osagarritasun bat eragi ezberdin hartan. Eta igual, rolen banaketa bat, ez? Eta norbaitek hartzea, igual, rola euskararen inguruko informazioa eta bar emateko. Eta gainera, laguntzeko pertsonai gero txertatzen herrian eta baina rol banaketa hortatik, ez esan ez beste zer egin behar duten, ez? Zen hori oso horreza da. Batzutan espektatiba faltsuak ere zehatu gabe, ez? Igual lan aukerai dagokienean, edo batzutan badirudi euskaldunduta ja erabateko txertaketa bat edo parte hartze bat gizartean emango dala. Eta ezagutzen ditugun kasuetan, heldu eta gazteetan ere euskalduntzeak ez du esan nahi, baldin eta zer erlijio, ze itxura, ze izen daukazun, lan bat lortzeko aukera berdintasunean izango dezunik, ez? Orduan pixka bat horrere, eta nik harrera giletan bai, batzutan bai somatzen dela, hemen euskaldundu ez dan jendeak lan esparru bezala ere, agian migratzaiekin igual euskeraz diate eskatzen, ez? Eta hor bai badagola ere, gogoeta bat iteko, zergatikan erdaldundu dian espazio, osea, gaztelera nagusitzen den espazio batzutan, ez? Baina nik uste batzutan, euskalduntzea utxak ematen dula, gizarte batean parte hartzeko aukerak ematen ditula eta konplexuagoa da. Aukera, jarritzen dut aukera, galderaren bat edo hitziren bat, bintzat pixkati ukiko naiz. Soniak. A ber, nik nahi dut konpartidu azken aldixan ni daukadan, Sonia Euskaltzaleen topagunetik, kezka bat daukadananik, eta ez dakit nire pertzepzioa da momentu honetan, edo nahiko nuke jakinea beste batzuek ere bai horrela bizitzen ari zarien, eta batez be ikerketa gazteekin, aixialdian denetariko zauzien esor, nire pertzepzioa da, eta hau pertsonala da apur bat ez da, azken aldixan egiten abilen lanen arira, edatzen ari dela gazteen artean, Euskara berdin inposaketa diskurtsoa, eta hori nahikotxo zabaltzen ari dela, edatzen ari dela, ez da? Orduan, batez be, ematen dela gainera DBH-tik aurrera, LH, baina DBH-era llegatuta diskurtso hori eseteari dan edatzen, hori da nire susmoa, eta ez dakit horrela dan edo ez, eta orduan, klaro, panorama horren aurrian, plazerra, hizkuntzarekin, baina dagoeneko eskolan, hezkuntza akademikoan, beraiek dagoeneko errotu baldin badabeia, edo lotu asoziazioa egin baldin badute, Euskara berdin inposaketa berdin displacer, ze benetan da sortzen diela egoera deseroso bat. Ez dakate nahiko gaitasunik edukiak gainditzeko, batzutan ohiturarik ez dakienez, ez dute erabiltzen, beraz, jasotzen dituzte gero, zigortsuak eta gauzatzuak, ez da? Guzti horrek sortzen duen panoramarekin, gero nola egiten dugu aixialditik buelta eman, eta plazerrarekin lotzeko, eta, kulturakin, aukerekin, ni hor pixkate, ez dakit, momentu honetan horrekin kezka sortzen jata, ze kasu batzuetan gainera, Mariok dioen moduan, ereduak hor daude, eta eredua agian berakadoa, kasu batzuetan isa ez dau, baina danok dakigu mosorrotutako B eredu asko dagoela, eta baita D eredu, olako batzuk ere bai segun zen zonaldeetan. Orduan, askotan, naiz eta bertan egon danok, gaitasunak hor daude, eta, danon artian, lehen didaktikaz berbain dozue, plazerreaz, danon artian, zeo zer ezaterik dakazuen.
dakit, Maite estik, Bai. zu, aber. A ber, nik zer egin ez dakit, bueno, lehenago hitz egin da gauz gu, ez da, horretaz. Zer egin ez dakit, baina egia da, zuk egin dozun diagnosia, edo mondozun datu hori zuk barruntatzen dozuna, ez da, zure inguruan, gure ikerketan ere agertu da, ez da. Gazteen artean, hau da, euskera murgiltzean ikasi daben gazte iztunberrien artean, nik uste dut zu aritu zarela euskaldun mota guztiei buruz, ez da? Bai, iztunberriak direla. Bai. Guk ere aurkitu dugu Soniak aipatu duen, eta gu deitzen dugun euskera eskola irakasgaia, euskera irakasgaia lotura, ezta? Asoziazioa, hau da, lotzea euskera irakasgai batekin, edo eskolan ikasi dan trebezi batekin, baina ez komunikatzeko tresnarekin. Aurkitu dugu gazteen artean hizkuntza biren diskurtsoa, oso arriskutsua izan daiteken, ezta? Hizkuntza bia, bai, hizkuntza biak ikasi behar dira, transmititu ere familia barruan biak ikasi behar dira, zenbat eta hizkuntza gehiago be, bai, albagenu etxean transmititu inglesa da frantsesa be, bai, hau denak sinplekeriak dira, guk uste dugu nahiko gogoeta ez da bela egin. Jakina hori ezin da orokortu, ez da gaztedanak, edo ez da testuinguru ordaldunetako hiztunberri gaztedanak. Baina hori topatu dugu. Zer gehiago, topatu dugu be bai inposaketaren idea. Ez da inposatu behar, bakotsakin behar da gure dauana. Hori dana batzen badozu, kezka sortzen da. Bai. Zer egin nik enaz ausartzen. Hori itziko dut eragilentzat. Baina bai, diagnosian ados. Zer egin, nik ustez jakingo bagenuk ez ginala guain txemen bilduta ondo, baina, bueno, nik ustez egia dela gazte horiek, eta batez ere igual eremu oso erdaldunetan dauden gazte horiek ez da, bereien lotura zuzena izaten da eskola eta euskera, ez, eta kasu askotan eskola ez du gehiagia apreziatzen, orduan hortik abituta ja. Baina egia da, beraiei falta zaiela nik uste informazioa. Eta informazio soziolinguistikoa falta zaiela. Eta beraiei etorri zaie etxetikan hizkuntza bat, kasu askotan, eta gero eskolan beste hizkuntza bat, baina ez zaie esan nundi datorren hizkuntza hori, zein dan hizkuntza horren historia, zergatikan dan garrantzitsua, baireik nik uste askotan igual estrategia kontua dare bai ez, baina igual orain arte balio izan du eta gaur egun ja ez du balio, baina bereiek gaur eta gazte asko lagun artean daude igual edo inguruan gaztelera zitzaiten da atzetikan beti daukate hauts bat euskarazin, eta bai, baina zergatikan inbar dute euskaraz ez. Hoi azaltzea falta zaigula iruditzen zait kasu hau askotan, eta hoi azalduta, gero ja eskolaz kanpoko eremu informala edo aisialdia hitzitu dezuna, aisialdia antolatuan hoi lantzea errexagoa da, baina, konstante izan behar dugu bai aurreta gazte horiek konsumitzeuela aisialdi ez gidatua askotan, ez? Eta aurkitzen duten hori eta bereien gustoko hori askotan gazteleraz da, orduan hor lanitea edo hor eragitea zailagoa da, ez? Baina, pixka bate bai jantziko bagenitu eskolatikan edo esparru antolatatik zergatikan inbar duten euskeraz adiraziko bagenie, benetan formatuko bagenitu nortan, euskeran historian eta soziolinguistikan, eta nik uste bereik behintzat hausnartuko lukete, eta bereik aukeratzen duten hizkuntza hori etorkizunen behintzat izan dadila benetan jakintzatikan iten dutena, eta ez desplazer egoeratikan. Baimen harturik, nik gazteen esparruaz ez dakat zer esanik. Nik uste azken finean, inposaketaren diskursoa badela, diskurso orokor bat. Ez dela gazteen kasuan ematen den diskursoa, baizik eta gizartean dagoena, azkenengo urteetan azken finean hizkuntza gatazka terminoetan planteatzen ari da, eragile sozial politiko batzu interesatzen zaielako, eta hori kalatzen ari da esparru guztietan. Nik aipatu dut, migratzaileen eremua ere oso iragazkorra dela Euskaren inguruan sortzen diren diskurso negatibo horiekin, eta nire ikerketan behin bainoetan agertu da Euskaren inposizioaren gaia.
beraiei ere nolabait heltzen zaielako hori eta hola hartzen dutelako, ez? Eta gainera, eta hori da nik mahai gainean jarri nahiko nukena da, kasu askotan inposizioarena lotzen da elkarbizitzaren aldeko diskursoarekin. Kontra jartzen da, eta erabiltzen da askotan kulturaniztasunaren kudeaketaren inguruko jarrera positibo bat, euskararen inposizioarekin, kolokan jartzen dira nolabait soziolinguistikan oinarrizko printzipioak euskara edo hizkuntza gutxiagotu bat berreskuratzeko ditugun baliabide eta planteamenduekin, eta nik osatik ere hasieran jartzen duen, ez, disimetriaren printzipio, ez, ensenia gu legitimitatea daukagu gure hizkuntza babesteko. Horrek ez du esan nahi, ez dugunik, inondik inora, edo alde batera utzi behar dugunik besteen hizkuntzak eta kontrakoa hori erabili behar dugula nolabait aliantza elementua bezala, ez. Baina badago joera hori, ez, inposizioa elkarbizitzaren inguruko diskurso bat kontra jartzen dela euskararen berreskurapenarekin, eta nik uste hor beharrezkoa dela gauzak argi izatea. Kulturaniztasuna aldeko postu bat egin behar dugula, baina ezin dugula inondik inora kolokan jarri hizkuntza berreskuratzeko daukagun legitimitatea. Bai, nik Sonia sakotu izena. Bai, Soniakin batera gure herrixan dauko egoera antzekoa, ero bai, nina biena ikusten da berdina. Osa, euskera inposaketa moduen da biela, bai, holan hartzen daue, ez bakarrik ni ludotekan itzen dolana eta DBH-ko umiatara ailega horretik, ja, bajuko hau esaten dago ja berdina. Karo, hor guk hausnarketa bat ingauen gure elkartea oso txikina da, laukide bakarri gare, baina ibili ditzen berbetan. Daukau laukazu, eta laura die berdina. Etxetik ze jarrera dauki gurasuak euskeriakiko. Osa, lau adibide horrek, ero laukazu horrek daukie berdina. Etxien daukien jarreria da, tu aprende euskera, es importante. Baina berak ez dotza esango, naiz eta lau hitz jakin, ez dotza esango zebez euskeraz. Dana da importantia. Gero, aprende euskera, ya hace algo, ya no sé qué, ludotekara etorten eta hablan euskera, habla. Bueno, zube bai, ez dakitz. Etxetik ze hori daukin, eta gero beste batzuk etortzen die, euskera errefortzuak daukuguk, da, etorri berrixak eta euskera nahikotasun mailara ez dien heltzen aur batzuk etortzen die euskera errefortzutara, eta da berdina. Aur horrek, klaro, euskera errefortzu horrek, dana dala aizialdi xan bitxartez da dana, ez dugu itxen ez etxeko lanik esolako zebez, baina aizialdi bitxartez lantzen da euskera, baina hor berdina. Jode, ¿por qué tengo que ir? Porque no sé qué. Dile a la profesora. Como no haces en euskera, dana da holan. Emun biherrien erantzun positiboak, ero zuretako beto da, ero ez dakitxo. Bai, gauzatxo bat bakarrik. Hori egia da, eta holako gauzak askotan gertatzen dira. Baina apur bat ikuspegi positibo batetik ikusteko, hori egia da, baina hori egia da euskerak balio instrumentala irabazi dagoelako. Hori orain dela 40 urte ezinezkoa zan pentsatzea, guraso, euskeraren inongo atxikimendurik ezeukan guraso batek animatuko bala bere umea euskera ikasten, ez da? Euskerak balio instrumentala. Gertatzen dana da, irabazi dau, gertatzen dana da balio instrumentala ez dana nahikoa, hori horregaz ados. Baina, euskerak balio instrumentala irabazi izana ez da txarra, ona da. Orain, lortu behar duguna da, beste balio batzuk ere irabaztea, ez da, pertsona horientzat. Bai, nik uste dut, pixka dela ez, Mario komentu da, osagarritasun hori zelan eitzen dugun, gero guraso zelan transmititzen detzegun, baina gero bai askotan, hori ez, etorkinetaz berba eitzen dugunean, ze behar transmititzen detzegun ikasteko, eta igual beharra ez da, igual dira bigarren generazioak, positibismo hori zelan lantzen den, eta gero askotan nik uste bai gertatzen dela, segregazioa sortzen dela ez, joan behar zara ona, zuk euskeraz ikasteko, eta zuk ikasi behar dozu, eta zure ondokoak ez, eta nik uste dut osagarritasun horretan ez, askotan errefortzuak edo olako zerak ez, bai gaztie eta ikasei da, klaro, eskolatik urten eta gainera joan behar dut, edo egin behar dut, eta nik uste dut horrez, lanpia teitzen dela eta oso ona, baina askotan astutzen jakuz zelan osatu
dakaguzen tresna guztiak eta handizak dirala eta pila bat, lan pila bat egiten dugu, horren arteko koordinazio bat. Nik uste kasu ezberdin asko dauzela. Osea, nik ez dut ikerkuntzarik, ez ezer, ez zitzaio bat nahi. Eta nik ikusten dut, adibidez, oingo urtean euskera klase batzuk ematen egon naiz, etorkineri berriak, batzuk hilabete batzuk, 2 hilabete, beste batzuk 6, beste batzuk, eta kasu horietan, bale, hori derrigorrez gurasoak esaten dutzen, aldosun einean, ikasi euskera, ondotorriko jatzu, ez da gizen, baina gero, euri galdetu eta eske bestiak ez da behitzen. Eibarkoa peto-petoak bizitza zuen gauzena, ez da behitzen. Eta gero, ze asmo da gazu, datorren urteari begira, jarraitzeko asmo, batzuk, kanpora doaz berriz. Osea, datoz, temporalki, urte bete, urte terdi, eta badoaz berriz. Orduan, hoiei, enbesteko, ez dakit, saiakera behin da berriz, eurak alde batetik, gaztiak, gurasoen aldetik motivazio handia da eureak ikasteko, baina oin urtean tokau egon naizen gazteekin hori gertu jata. Eta gero, bai gaztelekuan edo bai ludotekan edo, ez da entzuten. Ez da entzuten. Bai danak de ereduan ikasi ditute edo gehienak, eta bai saiatzen gara dana euskera zitzen, baina euren artean ja lortu dugu guri euskera zitzia batzuk, ez dakenean oitxura. Baina euren artera ja elkarrizketa horietara gerturatzen zara, eta asko gerdera gote dute hori Eibarren. Beste herrietan, beste gora batzuk gongo dira, baina ez dakit. Bueno, amaitze hasi behar dugu, baina, bueno, ja, ben, sandiatitzei nahi dutela. Nik Eibarko ikastetxe publiko baten lan egiten dut, eta, bueno, nire iruditzen zait euskeraren alde, eta hezkuntzaren alde, eta ikastetxeek duten garrantzia kontuan hartuta euskera erakustekoaren alde, nik aldarrikatuko dut, bakoitza bere esparruan egin behar duela tokatzen zaiona edo alduena, ezta? Baina gaur gogoratu nahi dut, eskola publikoak gaur greba egun bat bizi duela, eta adibidez gure ikastetxean gaur ez dagoen egumerik. Orduan, jaurlaritzari ere, tokatzen zaiona ere, egin dezan eskatuko nuke bakoitza bere tokian, bere arloan egin dezala. No? Zerbait gehiago baten batek batu nahi du edo, amaitu behar dugu. Egia esan, datorren urtean berriz etorriko naiz, eta galdera berdinak ekarriko ditut, erdila ere ez ditut egin, orduan, oso ondo. Igual, amaitzeko ekarri ditut hitz batzuk, iaz, utzuko izuet hitz egiten, iaz estitxu garai hemen egontzan, eta apirilean argian idatzizun artikulu bat, eta artikuloen hasieran jartzen zuen emozioak egoera jakin eta zehatzari lotutako unean uneko erantzun afektiboa dira. Aldartea berriz, egoera animiko iraunkorra da. Hortxe bien arteko aldea, bata neguko lorea da, besteak urte osoan dirau. Orduan, eskatuko nizueke, pixkat urte osorako, datorren urtera arte, aldartea, nolabait, aldarte positibo, plazerrean eta gozamenatik taula, ez dakit, titular bat botatzea edo, ez dakit, tweet bat, nahi bazue, gero Ainara jarriko du hor Twitterren, botatzea, amaitzeko gaurko jardunaldia. Trampa indiet, zenik esan nola bukatuko denula, baina ez positiboa izan batzula. Ez naiz bat ere bertsozalea. Bakit Euskal Herrian hori izatea ez dela oso politikoki zuzena. Eta ez dakit Twitterren, ez daukat ohiturarik aritzeko Twitterren, baina nola bildu, baina bai, nik migratzaileen arrari dagokionez, nik bai aldarrikatuko nuke eta erko nuke pedagogiaren beharra. Hain zuzen ere hemen jakintzat ematen ditugun elementu asko, eta askotan izan dugun beharra informazio soziolinguistiko, ez dakiz zer, kanpotik etorri beharria den pertsona bati azaltzea hemen gogera oso konplexua da. Nahiz eta esan lana okiko zuzaki zer, gainera olako zerekin,
oso konplexua da. Orduan bai, migratzaileen harreraren esparruan ezinbesteko dela da pedagogiaz aritzea. Ordena mantendu hor dugu. Nire naiz bertsozalea. Nik esango nuke, ez dakit, Euskaldunak ikasi behar dugula, soa erdi utxik ikusi baino erdi beteta ikusten, ez? Asko da hola iteko, baino asko aigela iten, eta naiz eta ez deun aurreatzen guk nahi deun abiadura hortan behintzat pixkanaka aigeala. Eta, oain dela 20 urte ezinezkoak zian gauzak lortzen aigeala, pixkanaka ite balin badeure, aurreaka balin bada, goazela. Ni bertsozalia bai, bertsolarixa ez. Ez da beharrezko esan. Ja, baina, hola zitsa jarraitzuko. Puntua jarri dut, ez? Zezan, ez dakit, askotan esaten da bide gurutzera heldu garala, eta, hor, esatezan ez, eskolak dana inbia eban, eta eskolak dana ezin izan dauen, baina eskoliak asko indau. Baina pentsatzen jatan eri eskolaz kanpo potentzialidadea hundixak zabaltzen dituan frontiak badarela, eta bakoitza bere funtziotik, eta astubarik, zein dan zereina, nahi dut esan, eragile, instituzio, norbanako, eragin ginkela, eta nik uste dut zabalduko zela bideak. Nik ere bidegurutzaren ideiagaz, aipatu izan da, ezta? Euskalgintza bidegurutze baten dagoela. Nik uste dut, benetan, aro berri baten gauzela. Nik ikusten dut leku ezberdinetan beste ilusio bat. Orain dela 5 urte, adibidez, ikustenen eban ilusioa, eta orain dela 5 urte ikustenen eban indarra. Eta ilusio eta indar hori, zuk esan duzun moduan, egun batekoa barik urte oso baino gehiago izan behar da, ezta? Luzea bada, nik uste dut benetan aurrera pausu bat importantea mon geinkela. Garai bataen gaitasunetan egin genduen aurrera pausua, nik uste dut orain erabileran egin geinkela ilusioaz eta indarraz egiten badugu. Hori, ilusio indar horrekin, bai, ingo nuke berriz epo itaie, baina, Bazkaldu ondoren ingo dugu, jarraituko dugunean zue Bazkaldu ondoren hitz egiten, ordune badakizue, urte osorako aldartea bidegurutze honetan, Mariok aipatu du pedagogiarekin, Maitek aipatu du egin dugun guztiarekin, eta oraindikan egiten ari gean guztiarekin, gaur ikusi dugun bezala, Arratek aipatu du hori, bakoitza bere funtziotik, eta hori, estik aipatu du indarre eta ilusiorekin, espero dut gaurkoa baliagarri izatea, urte osorako gaurko emozioak, urte osorako aldarte hori zea. Elikatzea. Elikatzeko, elikatzea, eta eskerrik asko.